Gaztaina egunak jai festarako ondo emoten dauplanik, baina goietan laino baltz horreik egin gura dabe lanik. Hemen jantzanta musikarloan ez da faltatu indarrik, orain minagaz eindaigun behar musika laguntza barik. Gu orozkora gaztaina jaten, hor gatoz urtean baten, tradizioa baina urtengoan kolpera dauzkue eten, ez ibilbide ez lupetzarik, ez tozku martxeak urten, Orozkotarrok aburgezatu egin alzarie aurten. Jai eder hori egiten gendun, orain luze, orain labur. Gaztainak bere bidean bertan eta makina bat eskur. Baina begira diferentzia, hementxe dago aurrez aur, iparraldetik ase hotzori, etorri jakulako gaur. Baina goietan gure edurrak ez dira oraindik urtu. Zubi aurren plaza honetan nahi dut jentea agurtu. Ez gaztainarik ez txori-txori, ezin danez orain gurtu. Euskaldun ona ezin dau inoz, lupetzapur batek bildurtu. Jentea bere lehorrean dago, banak eskutatu ara. Iñaki biok kasik bakarrik urten dugu gaur plazara. Baina idea plazan eitea, ona edozein modutara. Hemendik errez joan letike, hotza badago, hotza bada tabernara. Hotza badago, ez da gezurra, tazuko lando zut esan. Baina lagunak batzuk entzuten, badoguz Orozkon plazan. Biok hementxe gagoz gu Juanjo, hor ozakil batzun trazan. Jakeak endutazi gaitezan, gu biok ezpata dantzan. Nik dantzarako taio eskaza, eukidot beti horrela. Kasik hobeto hasi ez eta olantxe itxi itzela. Gero bazka
hankari eder bat dago, ta jenteak hartu papela, holan probatu izango da, hemengo frontoi epela. Baina frontoia eza epela, ta hori da hemen kontue. Biantza apur bat ez dator txarto, bere hankata eskue. Zeuri begira daukazulako Orozkoko ingurue, hankarik altzau ezin badozu, makurtu eixu purue. Ara hemen ez dago hainbat eskandalo, eta bertzotan egin ete dugu txulo. Ea bastar horretan bada hainbat zulo, eskuak berotzeko eiten dabe txalo, eskuak berotzeko eiten dabe txalo. Gogotu dira oingoan ganera, berotzeko badago itzela aukera, bertzoak entzun eta atzera aurrera, eskuak ezin leikez boltzatik atera, eskuak ezin leikez boltzatik atera. Dana izan leiteke gaurko hotzagatik, eta guk kantaetan bertzo onagatik, Orozko ezin atera ohitura zaharretik, zezenak ikusten bai barrera atzetik, zezenak ikusten bai barrera atzetik. Baina eguraldia gubion kaltean, naiz jendea dagoen hortxe atertean, txalo ezin leike jokien bitartean, txorixoa baten ta ardaua bestean, txorixoa baten da ardaua bestean. Azken ekitaldia puntutara egin, guzti behar dugu zirimiriarekin, denporea hor dago ekin eta ekin, eta entzule danak guk berotu ezin, bertzoa ona baina ardaua hobea, horrek ekartzen baita gero kolorea. Orozko badaukie bai kalidadea, edan apur bat eta ase humorea, beti izan da ona jana ta edana, etxakile guztaetan horren beste lana, baina mai inguruan beti dago plana, domeka goizerako guztion izana, aterpean parauta denporari etxon, eta gu bertzoari emon eta emon. Bertzolariak ez zuten tranquila zaiegon, euriari
zerrona gaur bai kaskabarra. Baina eutzitekoa da orozko harra. Hemen joan jona hotza errudun bakarra. Abestuta, abestuta euria hatzi. Hori guk eskendu ba hainbeste merezi. Txorixo musturtxo bat gogu irabazi. Bat ekarriko balau baten batek kasi. Borondate eskasa gure aurrekoa. Beterik daukiez bai eureak agoa. Eta kiez gustatu bertzoen jokoak. Bertzoak ta txaloak biek befreskoak. Ta dantzariek nontauz berotu aldira. Egongo nintzateke albotik begira. Dantza eta bertzoa sezokatira. Eurek dantzatzen eta tira. Ea Iñaki pentsau guztiten asinaz. Denporea daukagu gaur nahikoa eskat. Alboratu gaitezen apur bat batxada. Juanjo beti izan da horretan efikaz. Ta ez bataian zari zartuko alzara. Abildadea utxaten mogietara. Ni barruratxoa gonoa bada espada. Bestela ondatuta akabauko gara. Ea ateningoa bota beharko da. Gure kontra daukagu zeruko denbora. Ja espaitatoz berbak burutik agora. Eskerrik asko egon garozo